Eta behin, geroaldi baterako jakin behar dugu geroaldia lortuta daukagula eta lehenengo lortzea tranquiltasun hori. Datorren urteko gozak, datorren urterako dagoen momentuan erabakiko ditugu. Matematikoki eduki behar dugu gure permanentzia hori lortuta. Zalantzaren bat badaukazue argi dago, mailari behin betiko eutsi arte Athleticek ez du etorkizunaren inguruko berririk emango. Hori bai, Betiseko bainat fitxatu duela ukatu du Josu Urrutiak. Ez dela egia, nik ezin dut konfirmatu notizia hori edo berri hori. Raúl Garziari buruz ere antzeko esan du. Aztergaiak asko izan dira, erantzunak berriz Urriak. Bielsak San Mameseko aulkian jarraituko duen hurrengo asteetan jakingo dugu, baina presidenteak plantilla osoan dauka konfiantza. Athletic du konfiantza bere entrenatzailean eta bere jokalariengan. San Mameseko agurrean jokatuko duen taldearen arrastorik ez dugu eman. Hiru dira aukeratuak, baina azken hitza batzorde batek izango du. Alternatiba diferenteak manejatzen ditugu, bai fetzen aldera eta bai etzaien aurrera eta oninoko ez dugu erabaki. Bazkideen leku aldatzea eta zelai berriko lanak ondo doazela azpimarratu du, eta hori asko izan da ezer argitu ez duen agerraldirako.